Etaren terrorismoa bukatu da. Eta Euskadin, bake eta bizikidetzako etorkizunaren alde egiteko aukera dugu orain. Testu inguru honetan, atxera pauso nabarmena da operazio hau, erakusten ematen duelako, barne ministeritza tematuta dagoela, gizarteari sinestarazten, ezer ez dela aldatu. Baina errealitateak aldatu egin du, hobera egin du, eta barnen ministeritza etengabe iraganera itxuli naian tematuta dabil.